itzik gabeko hizkuntzaz mintzatuko gara orain, dantzaz alegia. Nafarroan dantza tradizionalak duen garrantzia eta pisua gauza jakina da, eta asteburu honetan horretaz are gehiago jabetuko gara, izan ere Danspirenaika dantza tradizionalen topaketa gurera iritsiko baita. Uztailan Hueskan egin ziren jardunaldiak eta orain Erronkarin Izaban ospatuko da bigarren atala ostiraletik igandera bitartean. Proposamenaren berri emateko gurekin dugu Sabin Bikandi, Danspirenaika proiektuaren sustatzailea eta Iko dantza taldeko kidea. Arratsaldeon, Sabin. Bai, bai. Dantzan harrapatu zaitugu, animalien artean bai behintzat. Barkatu, momentu bat hor, justo oine, hamen, harria batzen eta hoize. Bai, lasai. Galdetzen izun, ea dantzan harrapatu zaitugun, animalien artean behintzat bai, ez da? Josune, gobernu izuzuk, radioti berban nauta. Eta zuzenean ari zara, Sabin, jakin dezazun. Barkatu, baina justo, artalde atxera ere maten da, emaztari zen diote gobernatzeko, bai. Dantzan eta animalien artean harrapatzu zaitugu eraz. Ba, bueno, bai. Egoixa dago eta horrela eta ongi. Zer da Danspirenaika eta zein da Sabin Danspirenaikaren helburu nagusia? Asteburu honetan ospatuko duzuen jardunaldiaren helburu nagusia? Ba, ondo pasatzea, gozatzea, disfrutatzea eta dantzak ikasi genuen gurasoen handik eta txean eta dantza izan da guretzat Euskal Herrian gizarteratzeko esaten den horrelako erramienta potentena, bai, sozializaziorako edo, bai, benako bai ligatzeko eta bai kuadrilan ere ondo pasatzeko eta dantza erritualetan be hor tribukoak dantzan egiten genuenean eta guk hori bizka berpiztu gura dugu, ez? Daite, ba, dantza komunikazio bide eraginkorra izan dadila, ez? Ez bakarrik oholtzaganean ikusteko, hori gauza barria da, leno dantzan, dantza beti izan da interaktiboa, bai? Eta hori sustatu nahi dugu, eta hori egin nahi dugu mendian, biginiotan, mendiak ematen du gaurko mentalitatearekin banatu egiten gaituela, eta mendiak elkargun izan dira, beti, bideri laburrena, aranbideen tartean, eta elkargun horretan zarritan ere erromeriak, dantzaldiak eta egiten ziren, beste gauza batzuen artean odol berritzeko ere, bai, herri batzuko eta beste batzuk ezagutu, eta elkarrekin harreman berriak hasi, eta odol berritzea ere importante zina genetika kontuetan, eta hainbat gauza daude bitartea, bai? Gainera, Sabin, esan duzue, Danspirenaika azoka bezala aurkeztu duzue, ez? Dantza elkartrukerako azoka bezala. Zer dantza mota elkartrukatuko bituzue asteburu honetan? Ba, asteburu honetan, ostiralean, hasiko gara, horrelako Patxi Laborda proposatuko dugu ibilbide bat, jotatik eta Izabako txuntxunera, eta gero, Afalondoan, Mazurka klandestino Europan etiketa hori martxan jarri da, eta ditu zaigu Afalondoko dantzaldi izkutuko hiek klandestinoak osoagoak izaten direla, eta horrela egingo dugu. Baina zer da, Mazurka klandestinoa barkatu? Bai, Mazurka dantza klase bat da, bai, baina Europan azkenengo urteetan zabaldu da horrelako lagunak elkartu, eta normalean iluntzean edo ilunetan edo gabaz edo, holako toki ezberdinetan elkartu eta dantzan egiteko plazerra gaitik egin, eta ostiraleta larun batean oasmori daukagu Afalondoan batzuka klandestino bat egin. Klandestinoa bada, baina badaki larun batean Roberto Etxebarria soinolari lagune handi etorreko zaigula mazurka klandestinoa laguntzeko, eta hori izango da Afalondoetako plana. Gero egunez, larun bat goitzean ekingo diogu, bai, hori lagunekin dantzan egitekoak, pixka kurruzkalako lagunekin, Izabakoekin biltzegin da, ikusi genuen horretan lagundu genezakela pixka bat, eta horra ere, bera, mazurka, eta balsa, eta eskotisa, txotisa, eta abanerak, eta dantza mota askotako tutorialak edo klaseak emango dira, ez da? Okurritu zitzaigun, pixka bat denetarik egiteko, orduerdiko horrelako tutorial izenak hor modan jarri zaigu YouTube eta horrelakoekin, eta orduerdiko tutorialak ingo ditugu, dantza bakoitzei eskainiak,
Eta gero, eguerdi partean larun batean, dantza poteoa deitzen digun hori, kale-eskale musikakin, dantzatu, ondo pasatu, basordi bat tarteka marteka edan, eta gero baskaria herrikoiare antolatu dugu, eta egun baldagun edo onda, zeto gehi lagun edo kontatuko garen ere, bertan, ostalolako lagunak baskaria pasatuko digute, eta posik eta konten gabe, eta gero baskalondoan Fidel Zelai, Izabara sarritan joaten den soinularia, abaurreko hauste dela, eta Fidel oso gizon jatorra da, eta berarekin egingo dugu baskalondoko erromeritxo dantzaldia. Seguro luzatuko dela erromeria, Fidelekin seguro nik luzatuko dela. Bai. Gero azalondoan esan dugu amazurka klandestinoa, Roberto Etxebarriarekin, eta igande goizean, eguraldian lagun, zerura behira gu gara, Mata Daiara, Belagoako baztertxoko ederrarretara joateko asmoa daukagu, eta bertan kontradantzen tailar bat patxirekin, eta beste laguna handi bat, Michele Etxekoparra etoriko zaigu, Brandia jorratzeko, lantzeko, eta gero, iparraldetik ere, Jan Cristian Igoien, gantzeta buru bere taldearekin etoriko zaigu, horrelako bermuda antzaldi bat, baskal aurreko antzaldi bat egiteko, eta igandean berriz ere, tripa, pixka betetzeko eta Julio Beretenz eta Kurruzklakoak horrelako mendiko baskari jatordua prestatuko diute, miga batzuk eta magra batzuk eta planona, planona. Dantza gitarekin batera ere tripak beteko dituzuela, Sabin. Begira, arratsaldeko seiak gainean ditugu, gogoratuko diegu gure entzulei danspirenaikako web orrialdean eta ikotaldea.eus web orrialdean badutela informazio guztia, ostiraletik igandera bitartean egingo den danspirenaikaren inguruan. Ez galdu hartaldea, Sabin, entzun zaitugula hor ardiekin. Josune maztea dago ahora akulluarekin. Mila esker, Sabin, informazio guztiagatik. Ondo izan. Ongi atera da bila. Gerarte.